une honetan, Espainiako gobernuak, beti bezala ere, orain arte bezala, gure errealitatea kontuan ez duen hartzen ez duen proiektu atzerakoia eta uniformizatzailea bultzatzeko asmoa agertu du. Eta ez gaude prest hori horrela onartzeko. Horregatik, Euskal Herria Bilduk hezkuntza sistema propio eta bakarra garatuko du. Euskalduna, demokratikoa, publikoa, herritarra eta parte hartzailea. Hezkuntza sistema propioa garatzeari begirako lege, egitasmo, programa eta ekimen zehatzak sustatuko ditu Euskal Herria Bilduk helburu bikoitzarekin. Alde batetik, hezkuntza publikoaren bidez hiritar guztion aukera berdintasuna bermatzea. Eta bestetik, Euskal Herriaren garapen kolektiboari begira ezinbestekoa ditugun kohesio soziala, transmisio kulturala, kultur garapena eta garapen ekonomikoa ziurtatzea.